ari gara, jendea jaingo duen bezala ekainaren 8an Durango eta Iruña elkarteko dituen giza kategoria antolatzen, eragitzeko eskubidearen alde. Eta bideo horretan nahi genuen spot berezi bat antolatu, herritarrek parte hartuko zutena. Eta hori horrela izan zedin, hasi genuen larunbatean Baionan grabaketa lana, atzo izan ginen Baionan, gaur Bilbon barkatu, gaur Donostin gabiltza, bihar goizean Bardetara joango gara eta Arratsaldean Gasteiza, eta asteazkenean Iruñan amaituko ditugu grabaketak. Eta azkenean da, beste esaten den bezala, jende zoriontsua herri libre batean, hori da erakutsi nahi duguna, gizakatea denentzat irekia den ekimen bat dela, eragitzeko eskubidea denoi dagokigulako, eta beraz, orain ikusten ari zareten honetan, eta gero azken emaitzan ikusiko jendeak ere, bada jendea egunerokoan bere lanean dabilena, poztasunez betetzen du erabakitzeko aukera horrek, eta horregatik batzen dira eurak ere ekimen horretara. Etorri gara genekigulako gurezko hau jendea bertzuela spota grabatzeko, ikusi dugu gainera beste leku batzutan arrakasta handia izan dula. Etorri gara eta sartu gaituzte enbajada honetan, grabatzeko musikoaren papera eginez. Eta, esperientzia bitxia, berria eta bitxia izan da. Hemen animatu geha, hori egiten du, baina, berdin torri geha. Talde polita juntatu geha, eta guztitakoak. Eta hemen txez, spota grabatzen, eta lehenengo aldia, tortzen naizela olako gauza bat egitea, oso polita. Eta oso ondo pasatzen nahi geha, egia esan bastante divertigarria egiten nahi da eguna. Hori gaur Donostikoa grabatzen ari garena, eta gonbite egitea herritar denei ere parte hartze irekia delako, eta gaur Donostin bezala oso ondo pasako dutelako bestetan ere.